Baratz erdian dukar Amona. Erdian dutarkin Amon aldero kadator Begi galduak nora nahin Eriotzak dakar bezalagun Bere buruz ez baita gai. Gobernu horren lanik garrantzitsuena gerra bateri aurre egitea. Eta ez edozelango gerra. Alde batetik, Eusko Jaurlaritzakoak ezin zuten ahaztu aurkariaren artean baita ere euskaldun asko zeudela. Eta horiek horrez gainera alemanen eta italianuen laguntza zine handiagoa zutela. Eusko Jaurlaritza sortzen da 1986ko urrizean eta daukon borondate irmoa da irauteko. Eta sortzen da errezeak daben, abertzaletasunak behintzat ulertzen daben errezearen nahi bat asetzeko. Herri honek daben autogobernurako grina eta behar hori asetzeko. Eta ez da momentu baterako sortzen, ez bada irauteko sortzen da. Eta urritxik ekainera bitxartian iraungo dau, eta iraungo dau irauteko gogoz, horraitxik sortuko dituen erakunde guztiak, izaila estadu bat osaterainoko erakundiak sortuko ditu. Eta 3 hilabete horretan, etorriko da, naiza batetik eta ezina bestetik. Batzuk daukie indarra, hau da, frankistak daukie indarra, eta Eusko Jaurlaritzak islatzen daben edo ordezkatzen daben herri horrek dauko borondatia, baina borondatia nahiko ez dana frankistek eta frankisten lagunak daukien indarraren aurrean. 3 hilabete horrek izango dira, atzerakada bat, hasi martesaren 31an eta ekainaren 17 arte, atzera, harik eta Euskal Herritik kanpora botau arte. Esan dudana, batetik borondatia eta naiza, eta bestetik indarra. Hori da, nire ustez laburpena hori izan daiteke. Alemanek zer egin zuten, gero Bigarren Munduko Gerran abian erabili zituzten taktika militar guztiak hemen probatu. Hau da, Euskal Herrian esan dezakegu izan zela lehengo lekua alde batetikan nola biztanle zibilei bonbeardatu zuten, kasu horretan horregaitik da oso simbolikoa zera, Gernikakoa, eta bestetik taktika militar aldetik, estrategia militarretatik erabilitako gauzak, ezta? Espainiako gerra arte zeinbat gerra ziren antzinako gerrak, hau da, kaballeria ligera, infanteria, lubakisa, baina leku jakin baten eta estabilizatuta frentia, ezta? Baina hemen erabili zituzten ja teknikak, hau da, infanteria erabiltziaz gain kainoiak, baina alkance askoko kainoiak, hau da, 15 kilometroko zera tiroak bota eta orduka jo, egurra eman, eta horren ostian bombardaketak, ezta? Zigortu lubakisak, bai kainoiekin zein abioiekin, eta eman, eta orduak eman ondoren, orduantxe etortzen zen infanteria, ja printzipioz dana garbituta egon behar zen lekuak errematatzeko, ezta? Horrelako taktika militarrak erabili zituzten hemen intxorta partean lehenbiziko aldiz eta gero zoritxarrez Bizkaiko erasoldian. 11 urte gazu arraize, bitiken pasioan eta umeak urte bi edo lanpilare, eta horra pasioan plazako arte. Eta zirenak hasi ziren. Eta orduen janozten emoten denporia umea gazarai batea. Dana karrak alde bat sartu nintzen, horreize refugia tximeldarren azpien dauenara. Eta horrezia etiko inozten, lo demás, ni inoz bezira, piti bezira txikaz dutenaz, eta ziren jakino txikoape, antxil garrala biok. Ezki, holango guzek iziten ziren. Amona zatozki totoin, bilo balastan ezazun, esan zadazu biloban, itzori soilki sarrak ditondu, ardoa oidun bezala. Mucha gente se quedaba en la boca de
del refugio. Esta boca que te digo que estaba en medio del túnel, había una boca de entrada y la gente pues se quedaba mirando a los aviones, pues no le daban importancia. Los aviones cuando pasaban los veían y tomaban nota. Irakasi izan deita dei, aita deita maurtzaroko, lurrak irentxi lagunak, zarrez birrumetu danez gero, mendeko darabilenak. Horrelako egoerak aztertzerakoan garrantzia ematen diogu batez ere ikasteari zer gertatu zen eta zer egin behar dugun errepikatu ez dadin. Gizakio frogatu duguna da gai garela artea, edertasuna eta baita elkar laguntza sortzeko, baina frogatu dugu gai garela elkarriltzeko eta izugarrizko sufrimentuak elkarri sortzeko. Orduan, batez ere interesatzen zaigu zer eraman gintuen egoera horretara, ze testu inguruk, ze interesek, ze dinamikak, ze elkarren irudik, eta ze ikasi behar dugu prozesu horretatik aurrera begira hori eman ez dadin. Porrot batetik datoz frankistak. Madrili ezin izan zuten hartu, da harrapatu. Eta egia esan, horrek euren moralean ere eragina izan zuten. Madrilen itzerezko resistentzia erakutsi zuen Madrileko populazioak. Eta orduan aldaketa taktiko bat egite dute, ez gara oso frankistek, ez gara itxutuko Madril hartzen, eta goazen orain iparraldea garbitzera hartzera. Iparraldean badago industri bat, badago populazio interesante bat, eta holan zati bat geure ganatuko du. Da indar guztiak konzentratzen ditu molaren agindupean, erasoaldi hori lehenengo Eusko Jaurlaritzen kontra, Bizkaien kontra, eta gero Santander da Asturiaseraino, ez? Errukari lausorik du, gizargia begietan, non nahi aldiaren sitxan, zuka zorokin mintzazitzaidan, zaldun arrotza bainintzan. Etorten zian abiak, lehenengo etorten zen Goikotxea, el alkahuete, letxerue, el alkahuete izan asko ukibuen. Ite ben inkursioa, bat horre el alkahuete. Gero handik etorten zian, bela baltzalez, irunen, zelango junkerrak. Da, harin derrangadea, harin derranda. Azten zean kanpak, joten estu, dari kanpaka estu joten azten zenean peligro. Txakurrik hausike, gora eta bera, behiek horroaka, ari seriak itoren ari zerdakardien bai, ezin desan espetakulo bet. Behiek horroaka, txakurrik gora eta bera, alaurike, da gu buruen honestak eule bota. Da, ni ez bestean, beste balindi izin dezelako, bai beste apaino getxo biziten nintzen. Da nik etorriaren ez zean holan zute kontratxuen paretan nintzen da, paseko diez da. Bai gure amak errefugioa martxe behar goxean lehen gorduen. Lastan dut berarritutan, begi-begira dagokit, gero geldiro nor zaitut, euskeraz ark niri galdegina, goguan besterik ez dut. Babia ganean da bizela, urtekin gauzen agusture, reflexionik hilbozko eta hilbizko eta baina baita zen galapakala usurik da izizen dramatiko ez izen ikustea handi hortu zantu inguruti galdako zelan egon zan zuten bastarrak guztiek, osak etxeak 6 edo 7 edo arraien zeizan, bai horro kurtzen hasi eta plazako txera gino, bai igual egon zizan 1000 bomba izenderia. 1000 bomba, kandela moduen. Nire begien suzutu, nahi ez bereak diotzat, biloba nauzu zarrenan,
zure marrubi gorriak inoiz, ostutzen oinituna. Biktimek bakegintzarako daukaten potentzial berezia. Ikusten duguna da, sufrimentua eta galderak jasan dituzten pertsonak sarritan nahi izaten dutela beraien esperientzia erabili ekarpen bezala, hori beste inori ez gertatzeko, hori errepikatu ez dadin, gizarte hobeago batetan laguntzeko, eta hori potentzial berezi bada. Ez da berdina hori kaleko edonork esatea edo biktima den pertsona batek. Adibidez, hemen Gernikan oso garrantzizkoa izan da lekukoek adierazi duten gogoa eta grina eta konpromisoa beraien testimonioa emateko bakeari eta berradizkidetzearen inguruan ekarpen bat egiteko. Eta berriz ere, azpimarratzea hori norbaitek albideratu eta lagundu egin behar duela, hori 85 urtetako pertsona batek bere kabuz ezin duela egin, baina garrantzizko bide badala. Biktima daukan potentzial moral hori bakea eta justizia eskatzeko. Porque entonces además se jugaba mucho también a las cartas. Bueno, jugábamos pues eso, jugadores y cromos de esa clase y tal, y jugaban a las cartas. Y estábamos pues en grupos seguramente. Branga, el hijo de Villarrola, el panadero, mi hermano Moisés, estaríamos, pues yo estaba con David Durón, pues unos 5 o 6 estaríamos eso. Yo iba con mi hermano José Mari, el difunto, de la mano, que entonces era un chaval de unos 3 años o 4, de la mano le llevaba. Oroiote begietan zalantza dut, tximistarik iragan zuelakoan, burua igurtzi zidan astiro, esanazuzu gaxua. Refugioana, bueno, inuna barrea errotu zanean, jaan entzun ginen zelan hilik egon izan plazakotxe. Bombia ioz izanean, nire zen beste refugioan, esan dut zut, Antximelarren azpikoa, Antxegonen zen nire hilo batxuegaz. Eta bombia ioz irduen ganek danak bildurtuten, jakin gendun guri edo ondoan diretzela, ez? Y de pronto el bombazo y escombros nos caen a los pies. A David Durón y a mí a los pies, ¿entiendes? Y a mi hermano José Mari. Y porque íbamos charlando y avanzando en el túnel. La bomba perforó y se vio el cielo, se vio, Errefugio barruan. Baina etorrite, gurutze aldetik etorrite, lehenengo bombea Tximlarreko igoeraren aldetik, bigarrena erdiko bidean, da bestia Ibaizabalen pasoan. Horrik, hirurek bata bestian atzean, eta guk urten genduanean, alarma joan zanean, eta urten genduanean, ez egin besterik ikusi, anegoan desastre guztia baina. Ba, pasizan, ez dita, 10 minutu edo bomba botata gero, edo gehiago igual apurbet, eta urten zeuden handik, eta gure refugiora sartu zen Rosita Beitia. Hemeko Tximelarren behan bizi zan. Eta beren alabatxugaz, Josefita izena, buruen dekotzaton dino. Holango, 3 urte inguruko edo gitxi hau, urte bi igual. Egon zan aregaz errefugioan, dinezute moduen, hemeko errefugioan, Hemekoan. Eta sartu ziren gurera Manu Carrasco eta Rosita Beitia. Bete eta guzti zeutze zurie, bueno, polvo, ez ezetuteko moduen, Eutze zuride, arpegita dana zurituta. Eta zagatak eta negarrez. Eta nortzute zonek eta bildurtute danok ondoan, eta nire ondoan egon ziren Rosita eta Manu. Eta Rositak hor libruen epinten dute, negarrez eta zagataka esateuen. Ai, le he tenido mis brazos y me ha arrancado el tiro, me ha arrancado. La hija Josefita. Horren esplosiñoagaz, berari txakon paseu ez, bai alabatxo eki ondoan, eskapeiakon. Hilda, claro. Ta
Hasi zan biraka berriz. Hiltzarrei boskan egarrez, eriotzaren egarrin, bizitzearen ondaraleak, larrainean eultzen ari. Y nosotros, pues yo creía que mi hermano y esos estaban jugando en los laterales, ya te he dicho que había unos bancos, y estaban jugando allí a las cartas. Yo tenía la duda de que mi hermano y estos estarían al otro lado del socavón que había hecho la bomba, al otro lado, pero sin embargo les había cogido a todos esos, a los 16. Matematiko botateko, nik uste dut ez zirela geur dinot. Orduen esaten genduan altu ebiltzela, baina arek ezien berrometrotik gora ezien ibiliko arikabiak. Bestela ezilein orduko teknikeagaz, ezilein hain garbien hiru ateak sarratu. Y cuando tocó la sirena nos metimos aquí, nosotras, al refugio. Nos metimos. No era refugio. Un agujero que hicieron, sí. Y abajo ya había madera encima del río puesto, unos bancos a las esquinas de madera y pues así. En cuanto ya dieron la normalidad, bajamos para casa en vez de ir para Goicoche. Y pues no nos dejaron pasar por donde queríamos pasar, por donde estaba el agujero de ese de Plaza Coche, que cogíamos el camino para Chimelarre. Bueno, pues allí estaba el agujero y allí estaba todo, ambulancias. Se quiso auxiliar a los heridos y esto no pudieron porque venían los aviones ametrallándoles. Todas las víctimas, todos los muertos, llevaron aquí a donde te he dicho que estaba la casa de los Vicandi, que era un bar, una parte que era el bar y tenía un reservado que estaba lleno de mesas. Vieron allí todos los muertos en las mesas. Y mis padres vinieron ahí a reconocer a ver si era mi hermano. Kapile nozian, Maria Galantan alabea, beste ama alabea da alabaka. Azaulana Andrea, da norri zen gau, kapilen holantxe finite denak. Kapilerek azitu zen, Rosa egilu zen bikotxak izitu zen arek, da esotzien, zoazi refugiora, ensegida noata, da bera lotute mutilbiek ilotzi zen, han nire matantzi itzela. Da ademaz, errekea pasatan zen handi, errekatxue, han arzailu zen etzera urtetauela, errekea goikotxet itortzen errekatxue, da refugiotzat, edozelekuten buru esartzen gindun koite duok eta, pentsa bentsi gauzela, da koio ben da bertan bota bombea, da inbesti hil zituzen. Da zelango personak, kategorikoak. Da aripe kapileno zen handanak. Baina tristi izan zen, ama, alabe eta alababi, moren hori hilotze zen. Danak, bera biharren egualako fabriken, ostantzian bera bai, danak arbitaitu familie guztian txe. Bai, ama, da alababi. Familie guztia erbitzen. Da Rosari, seme biek ukizituzenak. Da, zera, Azaulana, ari pentsu zera ukirunak, Josefina hilgo zen ja, Josefina. Zera, Etxebarria lemoakoa zerkondu zen, nire lagunesan. Da, gero, haren ama bai. Da, Maria Galantan alabea. Ama eta arrabeatan joaz izan etzera behini, ikusten da antzia zetu nuen, normal kontran, egon izan, ama zei kadaberrak, da nik ezetu nuen neure eskolan, neure mailin egon zan, Moises Hugo, amaika Ortega zorduen ja, eta ezetu nuen eutzegaz da, ezetu eziteko moduen, bai nik, ez da erropea gintido zio zera ginti Moises da, izi zen egi da,